Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuordetzak lanbide heziketan sari batzuk antolatu egin izan ditu azkeneko 3 urtetan, pixkat irakasleen jarduerak eta saritu ahal izateko. Jarduera berriak edo berrikuntzako seinale direnak. Eta horren inguruan, Goierrezkoan daukagu talde pedagogikoak landu egin ditu azken urtetan hainbat gai desberdinek. Eta horietako batzuk aurkeztu izan ditugu sari horietara eta horietako 2 izan dira sarituak. Horietako bada, pixkat antolatuta dago gela ekipoen edo pixkat irakasle taldearen eta ikasle talde bakoitzaren kudeaketan. Eta beste proiektua izango litzateke, batez ere heziketan lanbide heziketako azkeneko kurtsoko ikaslek egiten dute proiektu handi bat urte bukaeran, eta nahiz eta urte asko daramagun proiektu horiek egiten, nolabait talde bakoitzak egite zuen bere modura. Orduan egin duguna izan da bateratu erraminta bat neurtu ahal izateko proiektu horien bitartez neurtzen ditugun konpetentziak zeintzuk diren eta ze mailara arte lortzen dituzten ikasleek. Erraminta bat osatu dugu, eskola guztien erabiltzen duguna, hori nolabait zehaztu ahal izateko. Sari hoitako bat, gela ekipoen kudeaketagatik izan da, eta pixkat zuen eguneroko lanen zertan aldatu du, edo orain zabantaia ditu honek, nola funtzionatzen duzue? Honen onura edo desberdintasuna beste ikastetxeak ere ebaluaketa saioak eta egiten dituzten arren, honen diferentzia da, azkenen baliabide informatikoa kondutan hartuta, eskura dauzkazula, bai ikasleen iritzia eta emaitzak, gehi irakasle bakoitzak sartzen dituen datuak, zenbait ikasle gain ditu dunez, eta orduan, kontrasterako datu horiek hor dauzkazu, eta hortaz gain, ebaluaketa saio horien emaitzen ondoren jasotzen dian balorazioa, gehizer hobetu daitekenak, eta guzti hori daukazu informatika aplikazio baten sartuta, eta askoz datuak eskura eukitzeak beti edozein momentutan, noski gure lana asko erresten dula. Berez, hasiera baten, Jorge esan du bezala ez, proiektu egiten dira eskola guztin eta departamentu guztietan, baino bakoitza bere erara ebaluatzen zituen. Erramienta ematen digu danoi berdin ebaluatzeko aukera, eta gainera kompetentzien ebaluazioan sartzeko. Pixkat baita ikusi behar da nola hezkuntza datzen ari da, eta baita kompetentzien oinarritzen ari gara geroz eta gehiago. Erraminta honetan neurtzeitu kompetentzi ezberdinak, eta ezberdin horiek saiatzen gara baita batxiergotik, zikloen bukaera arte, danak eraberdinen baloratzea. Orduan irakasle guztik eraberdinen baloratzea ditugu, eta aplikazioa laguntzen digu danak erraminta berdina edukitzeko, edo eremu berdinak edukitzeko.